Bueno, principios Diego y Fran eta Carlos Martínez das bakarrik descartaute Iñigo Katzo sentzasio bi zeuk izan eta bueno, gaurria ba lansaioa amaitzen daben eta bueno, gaur atzoko sentzasio barni dugu ez ba listan egongo da. Bai, esagendu ni igual ba ondo etorriko gaskule ba paroie, ez? Batezbe ba gente recuperetako mentalki be bai eta bueno, ikusi amon ba bueno, ba xixidanekin aldugu kontatu eta ikusitze zer da torren, ba nikuz dut importante dela ba jokalari geixenekin kontatu alizeti. Bost partidoko ziklo bat aste gendun eta hainbeste ziklo bat ba 7 partidoko, ez? Eta bueno, egixea ba exigente izango dela, baina bueno, momentu honetan bizarku daukau burun eta bai momentu importanteena bizarku da. Bai, baina ez, badakigu zer datu erren, baina ez, guke bizarku daukau burun, badakigu partidu gatxa dela, irabazti nahi dugu, bidugu gaina irabazti, ba ligi delako importantiena eta buru belarri ga bizarko partidun pentsetan. Egizia jokalari asko aldatu da bela, entrenadori be bai, baina nik uste jokatzeko hori bardine dela, ez? Egizia azkenen urtitan, ba atragantau jakule eta ez tala izen aurkari eroso bagutzako, baina bueno, aurtengo objektibo bat hori da, bai, ez? Bolako taldien kontra jakitxi jokatzen eta emaitza honak lortzi. Bueno, badakigu gurek gustura dauzela baloi barik, baloi rekuperiten damin, akzino bizkorrak topetitxuela, baloi eure dukinin be joko zuzena geixa topeten dabe eta bigarren jugadak, bueno, hori dena bakigu eta ber, nik uste partidondo prestatu gule eta hori kontrarrestatu egun eta gure joku itxeko aukeri dauk egun.